Bazegoen behin, sarri bezala, otsoa haragia jaten, eta katigatu zitzaion ezurra estarrian. Ito ezinik zegoela ikusi zuen zorionez kurriloa. Atoz ona, diotxa otsoak, lagun zaizkitarren, zuk duzun lepo luzea igaroko duzu mokoa nire estarriraino, eta hala aterako didazu katigatu zaidan ezurra. Hori egiten badidazu, ez naiz inoiz ahaztuko. Izango nauzu eskertzu eta ongina, ezagutuko dut zuri zor izango dizudala nire bizitza, izango gara adizkide biok, eta nire beharrean jartzen bazara lagunduko dizut beti, baita eman ere beharsar edo alogera ona. Sinetsi zituen kurriloak otsoaren eskaintza, nora ezean edo ezinbestez egin zizkionak. Zabaldu zuen otsoak ahoa, sartu zion kurriloak bere mokoa estarriraino eta atera zion ezurra. Honen besterekin gelditu zen otsoa gaitz gabe eta osasun honean, kurriloak esaten dio, eman egidazu nire beharsari edo agindu didazun alogera. Otsoak ikusi zuenean burua sendaturik, eta arriskutik irtenda erantzuten dio. Ez ara lotxa niri alogera eskatzeaz? Zure bizitza egonda nire hortzetan. Horiek estutu banitunik, zure lepoluzea nire ahoan zegoenean, zer izango zen zutaz? Eskerrak eman jezaskidazu nire hon eginagatik. Nahi izan banu nire sabelean egongo zinen orain, eta zaude bizirik nire honegitasunez, eta hurrengoan gordezazu burua onelako arriskutik. Honen besterekin isildu zen kurriloa otso eskergabeak. Hau da, eman zion beharsaria. Gaiztoek ez dakite egiten onik, ematen ere ezin hori eskerrik.